Tomata ikura, egoa. Espada hori, traeta egoten batzu, tranquil gizona horretu batuta. Iñaki, 20 pan. Mira dónde queda, mitad de pan. Mira dónde. Conte. Conte no van en barete, ¿Dónde? Trying a calura. Está diciendo, ¿qué te de calura? Yo no paso de todo. ¿Qué dice? Esa va a venir sin verse. No, no sé por qué no, ¿eh? Era por ser el más para que no tuve que venir zer egin didate, zer erritu ilunetarako erabiliote dituzte nire gorputza eta harima. Dena hasi zen laguntantzek baserrietatik bidaia egitea pentsatu genuenean, nor pentsatuko zuen horrela bukatuko zela. Gainera, kotxeko irratigailuan, Frantzen obertura trafikoaren soinuak entzuten gentozan, hau nolako alabearraren ironia. Nekazal ingurua, historio eta zinezkeri zaharrez beterikoa, eta kaletarroi hain ikusgarria iruditzen zaiguna gure aurrean zabaltzen zen. Karlotak nonbait gelditeko gogoa zuela esan zuen, Maitek baiet esan zuen berehala. Nik ere gelditu nahi nuen, zeren eta behin esan zidaten eskualde honetatik monastegi zahar bat zegoela, eta bertako jaideak eresiagatik erreak izan zirela, orain direla 4 edo 5 mende, eta pasakeran monastegi hura ikusi nuelakoan nengoen. Etxe multo txiki batetan taberna bat ikusi genuen, eta bertan gelditu ginen. Nikolekin geratu nintzen, leku norean elkarratzeko gotu bete gara nuevo. Ikusi nuena, zertu nahi nuen, eta bertaratzeko nuen. Luzaro ibili gabe, bizi nintzen. Nire aurrean zegoen etxea izango zen monastegi entzutetu dura. Pentamentu honetan ninduela, emakume bat agertu zen. Berengana jo nintzen, nire zalantza argitu nahirik, baina ahoa zabaldu orduko, zukuki ebatizidan izta hauekin. Joan egin behilein, joan hemendik alduzun artean, eta alde egin zuen, burutik egin delago pentsatu nuen, eta erruinetaran abiatu nintzen.
Herriko lehenengo etxean sartu nintzenean, Bronzen kobertura trafikoa entzuten nuen oraindik nire buruan. Erdi-erdian, kolumna handi bat zegoen, ez dakit zergatik, ikusi nuenean, hortikara bat sentitu nuen goitik behera. Orduatxe, bertan haute behar nuen, baina horma zaharraien aztetik jarraitu nuen. Ikusgarria zen benetan. Fitxa egiten nengoela, nire artean norbait zegoela susmatu nuen, eta berehala bueltatu nintzen. Nor nahi izan, ate anteko zulo batetik sartu zen, eta nik lelo batek bezala atetik jarraitu nion. Sartu eta batera, arrisku eskailera bat aurkitu nuen, eta esertaz pentsatu gabe, beheran zion nuen. Bombilla zahar batuen argia bakarrik zegoen. Gero, ekolezko eskailera topatu nuen. Mailak zitzak janda zeuden, eta horregatik non zapaltzen nuen begira joan behar nintzen. Ez zitzaidan gustatuko, halako leku batetan bizka arrazorra apurtuta geratu. Nire izan belgurtia da, nondik atera nuen, arabera zentzeko paragoinekoa, baina indarrez ezagun batek nigandik tiratzen zuela zirudien, nire zentzuekin jabetu nahirik. Ez dakit zenbat denboran, beheran jarraitu nuen. Zerbitan nengoen.
Gero, nahiago dut ezaten dut zer gertatu zen, gero. Tremana Picturesen produkzio bat izan da. Alferreta, bidua galtzen ari gara. Egun dugu ezer aurkituko abentura ero honetan sartu baino lehen, hobetu pentsatu behar ginuen. Zentzuradekoa dirudi.
2 hilabete dira bakarreka lasai nengoela nire etxean. Duela gutxi, nire amaren gandiko aitona, ezer gutxi jakin nuen itxasgizonaren gandik, erentxia jaso nuen bat-batean hiltzera jakin ondoren. Eta almengoen nire paper eta arazo artean. Eskutik merkatal bat idazten buru usten ari nintzen bitartean, nire neskainak ebaki arazi zidala gogoratzen dut. Azterite bakarrik zen, nire zerbitzuan hartu duela. Eta beraz ezertaz kexaten. Maratua, bialinak, baina akatu batzu, ez dekien izidekeo. Berehala, gauzak doi eta jakizunaz beterik ikerlarari jakin du. Paper forestatua zabaldu dugu. Agori izan nire jaso guztien azera. Nire begibiztan irla baten mapa zegoen. Mezu zifratu bat, burezur bat, aski zen niretzat. Nire irudimenak berehala gainez egin zuen. Harriduraz beterik, nire lagun Huk doktorearen bila abiatu nintzen. Ura, aintzineko historia zale eta hieroglifikoetan aritu bazen. Nik ondo nekien, kaian zegoen taberna hartan aurkituko duela, eta noski, han zegoen. Bide azken aurkikundeak erakutsi nizkion, eta pentsatzen nuen bezala, zorabiatuta geratu zen mapa hura begiratzea. Oso erraz aurkitu zuen klabea. Mapa hura, Flint kapitain legendarioak egindakoa zen, eta duela urte asko lurperatutako altxor bati zegokion. Hain zuzen ere, urrezko bitxi eta txanponez osatutako zoragabezko altxor bat zen, haien ibilaldi piratin fruitua.
antolaketak prestatzea besterik ezkenukan, eta abenturariekin. Abentura. Arrisku bat. Zatozora, begiratzera aurkitu dudan. Etxile itzultzerakoan, doktoreak itxututa jarraitzen zuen maparekin. Ni, liburua ahoz irakurtzen hasi nuen. Bazirudien Flint kapitainaren navegazio egunkaria zela. Horrela, ura irakurtzerakoan enigma guztiaren irtenbidea izango genuen. 1789 gure jaunaren urteko abenduaren 3. Untzia atzean utzi genuen eta irrako lurralde pantanotsu batean baruratu ginen. Aldian, sarritan gertatzen ari zitzaigun bezalaxe, eztabaida bat izan genuen. Pilotuak, hipokritan azkargarri horrek, altxorraren banaketa bidezko bat eskatzen zuen tripulazioa bere aldearen nahiaz. Sukaldariaz batera, tripulazioa altxarazten saiatu zen. Zorionez, kontraloixo eta frantsesa nire alde zeuden. Burrukaldiren bat izan genuen, gehiegi pilotu zen ireloren bat, baina nik beti jakin izan dut nola tratatu behar den era horretako jendea.
Ordu batzu barru, ibaiak gora ginua zela, leku hon bat erdikusi nuen merkantzia lehorreratzeko. Untziari so egiten utzi nituen. Gero, gu, oianeko sasitza artean barruratu ginen. Orduak eman genituen ibiltzen landaretzan zehar. Aurrean zijoan marinera, zuge batek zaztatu egin zuen. Eta han, bertan, usteko agindu behar izan duen. Ezin genezakeen alferrikako zamarik arrastan eraman.
egokia iruditu zitzaidan toki batean akanpatu genuen. Hau izango zen hain zuzen ere, matxinada gertatu zen lekua. Izango genituela susmatzen nuen. Pilotuak, mariner guztiak bere aldeiatzea lortu baitzuen. Gauak eskaintzen duen itzalaz baginatuz, nirekin bukatzea erabaki zuen. Zorionez, kontramaixua erne zegoen. Matxinatuek, beren bizitzako ustekari handiena jasan zuten, baita ere azkena. Sukaldari beldurtiari dagokionez, mementuz bizia barkatu dion. Eskulana beharke duen antxora garaiatzeko. Mila zazpideun larogeita bederatzigarreneko abenduaren gaua. Ibilaldi luze baten ondoren, ondantza batera iritsi ginen. Atsedenaldi labur bat hartzerakoan, sukaldariak beretzat ezerronik ez aurreikustean iesten saiatu zen.
maisu eta frantsesari arekin horretan egite utzi nire. Onartu behar da, noiz benkan nire gizonek ideia onak bazituztela. Bide neketsu baten ondoren eta oso kantsaturik, altxorra lurperatzeko egokia iruditu zitzaidan leku batera heldu ginen. Biak zulatzen zuten bitartean, nik altxorra zegoen leku zehatza ohartarazteko datuak hartzen dituen. Dena zuloan sartuta genuenean, orduan, banekien nire egin beharra. Enuen testiguri behar. Altxorra lurperatu ondoren, itzultzeari ekin nion. Iritsiko zitzaidan, haren bila joateko eguna. Mila zazpideun laurogeita bederatzigarreneko abenduaren 5. Zamarik gabe, ez zitzaidan gogorra izan itzulera. Ordu batzu barru txalumpanekoen. Han utzi nituen buru gabe bihaiek. Mozkortu ondoren,
bazirudien eztabaida gogor bat izan zutela. Horrela, Eliokan besteekin gertatutakoa azaldu beharrek. Kene laguntza, zure misioa hemen amaitu da. Lehenago gohartu behar zinen odolaren deia, edozein adiskidetasun lotura baino mila bigabe indartsuagoa dela. Egon nintzen artxiboko gradua ikasten hor Elias Kreta zineskolan, eta hortzen talde bat ikertzen zuela euskal zinema amateurrari buruz. Eta hon jarri genuen gure fokoa Lekeitio. Egia uste dute egin genula hemen Supersortzi lantegi bat egin genuen, filmatu errelatu eta proiekatu. Eta ahora zinean, pixka bat Benitoren hildo jarraitu. Bai, guk pentsatzen genuen igual dokumentala gehiago izan ziren, zen ikusi egon bere kasuan itxasorekin ere lotuta badago materiala zirenendik, ditutelako dela artxibo ere berak dauka, eta bere kasuan dokumental gehiago edo egin dokumentala. Eta gero, ikusi genuen ere,
fikzioiak ere sortu ziren. Eta hor segun beste talde bat, Ramanako Albila hola zen, Nikola Lekuzion, eta beste saltza batean hori igual ziren, eta hortik ja hasi ziren beraiekin igual lan egiten, bafinetan eta hori, eta gero ja haiek hartu zuten bere bidea. Bai, lehenek gurginen hasi beziko lehen, baina azkenak aurretik, gero aurretik zintzen denituta zerbidita, nina eta saldo hori, nik ez da mugatu denituta posibitzen baina bizkontu da urratu indila eta hasi dira, bueno, hasi ziala. Hemen mucho bidenetik ez ideak sortzen jakizenak eta ganeak egitea. Ganeak egitea ginean, laguntzailea baino gehiago morroi. Udari burdatzen jakin gauza bat, eta presa oso laguntzeko bai. Hola, esan, egin amateur rindutu dietela pelikula, eta zerbait da, amateur dira. Nik zaita amateur dira dutzen. Zurretu nintzen, beste batzuk ditzen dut, ondartzan jurgo txapelketa batzulatzen dut. Ondu zialako, eta bueno, ondo batzeko, burutazen hori txakun burutazen hortik eztaken izkalako zerra praetan. Eitzen zan, da ditu, hori bai, zer dut izan zan. Zanean, ezan, diplometa nire hori bat. Zan, oireta bat, zer dut dugu. Aurretik pentsatzen zan, aurretik bideak lantzen zian, gero bat atzen zian ala ez, hori beste kontu bat, baina luza pentsatzen zian. Esan ditzen, egun batzu bestera, edo burutatzen ematen ondoren zukaude guzu, beste guzu, eta goi ezen gara, eta hori esan da, betara. Pentsatzen zian, pentsate bezan batzu duzak, eta gero etortzen zan kameatu dut. Baina, ondo batzu zian nintzen duan, baina zer ditzen. Bai, baina ez horren beste ditzen artistiko edo hartariko. Hori bezen batzuk fazen dio, baina guk bergen duzan egiten zen egiten. Artelan nahi ditu. Zagin, futbol lehen izan duan, ondartzan futbol txapelketian zuazerenak, etan jokatzen duenak, ez hor duzen. Azeko bat ematen duzan zernik, amesten duena, atletizien horretzen dugu bat dugu. Ganeak guztia bat egiten, ez eguletik bateko futbolia, hain ziezpatan. Baina horrek ez nahi izan, zer ditu hartzen ezanik. Handouzak ondo itzen ziren. Baina aretan, baina ondo itzen ziren. Zero bintzat, ondo itxe aldera. Eta guk berdezen dutzen ziren. Ondo pasatzea eta ondo itxe aldera. Gero, zer ratzera da, ondo itxe aldera. Zoma lagunei? Zenbat pelikula daude. Ez dakit. Entzian batzuk, beste batzuk hasi ginean eitzen, jenuzan amaitu, baten bat da horre. Ez da izan Maria, telebizan ez da izan Maria. Pelikula baino gehiago nekiko guztiak diatzen. Eta da, gaztoen poliatzen da. Behin ja universitatea amaitu eta lania hasi ginean duen, ja amaitu zen kontu. Amaitu zian, gero amaitu ginean. Zanen, ja ez dalako pozolera, eta gota urteak, ja ez daukutu horretarako azpirik, beste kontu batzutan gauz, eta pentsau erren eta eizi eta beste jamek izan, ja ezin ez du. Eta diguzot hori izazala bat, izan dut nik. 18 urte inguruan hasi, eta lau gota guztizko bizartian, 6 urte horretan egin dut kontu egia. Guztian bat edo bi, okiletazen izan dut. Kasen bat lagun? Lagun. Horra egotzen bai gutxi. Eta besteren bat egon daiteke, baina zernotzen lagun. Agertzen ezkian batzen bat edo egin zen hor. Batian batek ezin dugalako, bestian beste batek ez dugalako. Bai, nintuzkin ez horretatzen horretik, zinea ikusteko horretatuna
aspaldikoa da. Gogondi bat, gaira legitu relazioan dokumentuak, lehenengoko zineman aldizeak, zuzorra mila beratzen da, bestetia. Zine dela, mila zortzinen dela eta mogozia profesionazien Parizen, handik amarra urte daia egiten pelikula ematen zian. Udan ematen zian, jaiketan eta horretara, eta arriban direzko legitaren pertsona gero, amalia zian. Baina ordurako ja, egiten pelikula existentzia. Eta bai, irugunekoran, iruguneko eta ikizu. Eta, baina orduan, ez baina gilu, para hori zentzen adaptatuko pertsona eta gero egin bezkeri, pelikula. Ari gira, zerbitza sortu arte, zerbitza sortu gero, baina ordurarte, gure homeneko momentu ez honek gauzitean, eta gero kuadrean, kartela dituzten. Zentzu pelikule guetan, arrazoaren limitatzen edako, eta gero horreago gainitzu guztizeneko. Baina hori zen, gero alkarrik ez da pelikula. Eta batzuk ari da, pelikula Mira, bilauten kontatzen dago. Izan merkia, horako izan dago, ondua. Gugurte dituen baina protagonista dago berra egiten da, baina mutilatzen izan da, bestiatzen izan da. Eta, adibidez, horaren nire egiteko, hor zentzen baten ezkero jabestiak ondo netzen. Zanen, gine bidean zari bat zentzen pelikula duzkenetan. Horrekin, horrek urtien erabakitzeko egin ondoren goizten. Eta diru askorik, bueno, baina askorik izan dut, batak panela, bestiak ardira, bestiak gauz, diru askorik izan dut. Pelikulak eta, baina, eurak pelikulak erosteko, eroske baino gero dizuzentzan, aurrek urteko zimabilean emon batzuekin, barro benetan, pelikula barro benetan. Agurtik izan behar ordua rindu dago, esan ratzak, egin izan zelan, hau iku izan, hau? Vale, pasera amala lagun Bai, orduan, honen bestekoren bat azien behin, behian behin erabatu, baina esan beste. Egin jabe, guztorako baliabide egin dago. Kamara eta beste egin dita, baina guztia, hori hori guztan zarren, hasi edo kantzera batzuk igual disfraces ziren hacer guztiak dira, baina ganeako guztiak algunos venían en esa nacionalidad, no hemos vuelto a vivir en la calle de la quinceañera, eta aurrera. Nunca hubo una obra de Harry Potter. Baina, zinean. Horizazio bat, dimentzioan egiten du bai, eta horrekako kontzuak bai, dana berton, bai, kilometro ditu marro bai. Guztien, bueno, da, lehenengo dizua, egizagun nila dago zure, hori denbolan da, baina seguratu da, guztien, baina hori kodok baliatu bat, Madaren ikasten ginen egun baten, aitor kodok diruduko ginen, Madareko zorra, kamara horretik kamaratekin, eta anartu ginen Madridera hori egiteko ez da be. Madaren gehuetan ez ikasten, bueno, baliatu duen, Madaren egote hori egiteko. Daukagu organizatzen nola, aurragoan egon
Egun bai errotan nola zea bat, eta hori bai ikusi dugun dokumentala zen. Eta hori eta gero, agertu dira batzuk, eta agertu dira batzuk hauek, hor zegoen akzio batean, eta agertu dira. Eta adibidez agertu da, filme bat, dela egolearen izena, eta hemen emakume zinegileak ere, bai ziren, edo egiten zituen filmak, edo guk nahi duguna esan, baina ere emakumeako ziren ere taldetan, edo ere horatzen ez aldenik, bai, aldeik ere egin zituzten filme batzuk, adibidez, Idoia eta Maretan ere tramana zuten. Ez horriak konden arreba. Buelta horreta. Zan geukia zen, zehiz bat izan, zira da lezio. Eta gero, beste bat ezin da zen, horren horko netko. Bezoko, azken baten imitatzen nioa zen, kendu bari ikeren egin. Gu horretan ez digitin maginean, ezin zen horretan ez digitin. Zerre egin. Zabe, zegi, pelikula egiten ez ginen modura dantzan hasi nintzen, edo mendira zuten. Eta bai, claro, ustetik izan sortu, baina bai nuzut, bezo bat dugun dantzan, gugu txapetxeta bat zen, Rubi txapetxeta irantzolatzen, edo jaitanka txapetxeta irantzolatzen, alintentu dela guardako, zaldentatzen hori. Zantestu hori bai, baina ospizioan ikusten horretako. Jentzio horretako bat, jentzio horretara gara, sozoliziek eta amiazek eta dut horretan, eta altzantzo. Gurtzari gabale, izkolgo ito duen, neupein duzko, hola guzu guzti nahi, segi, eta zein bat egin gobierna, eta gobierna dirugarna, hain eta gogoitu bat, ez talko bete. Eta adibidez gu gure zuan ez hautziko neguna, guretzak dira zorrak ere, zela, patrimonio dela erretuko patrimonio dela, eta batzutan zela galdetzen dugu, adibidez zein horrekin, zen orain daukagoela filma, eta hori ja berrogei urte dauzkatzen, hor gaude materialola filmikoak, eta hori zer gertatuko da horrekin, adibidez. Ez da egitu, hori bat emateko alde bidozko. Beste ingezpanabe, dela berrogei urteko beste horro batzuk egiten dut. Baina ez guilia, zaflaretako zaflaren isla bada, neurri bat. No guarde bidoko, beste, pelikula dianek, baina gara, horre pelikulok delito ditu. Ondatu zen, hori guztia, televizioan dira, gero zentzuten, horrematzen duguke, mila eta zaute dira, erotu duzen ditu. Orduan, hamuri urte batzutara, egon izan arren ikuskien nekez egiten dira. Beste euskarri batzuk eta pasaretko pelikula